hogeita mar urte bete dira, emakunde sortu zenetik, uste dut, bueno, ba, mugimendu feministaren bultzadari esker, baita ere, bueno, ba, gobernuak erabaki zuen institutua bueno, ba, martxan jartzea. Gainera kokatu zuen uste dut toki estrategiko batean, lehendakaritzan, eta bueno, horrek eta estruktura hori mantentzeak uste dut bueno, ba, funtsezkoa izan dela, hogeita hamar urteko ibilbide honetan, eta bueno, ba, argi dago aurrera pausoak lortu direla gizartearen... Gaur egun gizartea behar dintzuagoa da bai, alde horretatik emakumezko eta esan behar dugula, ba, pausoak eman direla, aurrera egin dugula, gizartearen implikazioa behar beharrezkoa dela. Gauza, zehaz bati begiratuz gero, zertan igarriko zeinuke aldaketa? Bueno, ba, nik adibidez, ba, esaterako eta orain indarkeriaren inguruan berba egiten ari gara, ez da, ba, lehen esan dodan bezala, hau duela 15 gehi urte arlo pribatuko gai bat zan, esan inor kalera ateratzen, hau salatzen, edabideen aldetik ere, bueno, ba, ez dakit, tratamendua beste batekoa zan, uste dut, bueno, ba, arlo desberdinetatik nabaritu dezakegula aldaketak egon direla, horra adibidez badago, ba, duela gutxa aurkeztu dugun berdintasunerako legearen ebaluazioa, dakizuenez 2005ean onartu zen legea, 10 urte ondoren ebaluazio bat egin dugu, eta horren ondorioz ba, ikusi dugu gizartea gero eta sensibilizatuagoa dagoela, eta horrek ere bueno, ba, exigenteago bihurtzen du gure, bueno, gure gizartea, ez? Eta hori, bueno, nik uste dut, bueno, ba, gizartea ere heldua dagoela gai hauetan, esan bezala naiz eta oraindik, ba, asko egiteko egon, eta nik uste dut bai arrisku bat dagoela, ez? Berdintasuna lortu dugularen ideia faltsua, ez? Askotan uste dugu edo arlo batzuetatik uste dute ja, bueno, ba, berdintasuna ja da lortuta dagoela, eta benetan hori arrisku bat da, ez? Uste dut batzera egiteko arriskuak hor beti daudela, eta bueno, ba, implikazioa eta konpromisoa bueno, ba, beti hor egon behar dela, ez? Aurrera egin ahal izateko.